Gabon, urte berrion. Gabon, barkatu mikro hau ez da gondo, zorrotzei eitzen ere hautsa. Txoriaren errua izango du. Berdin gertatzen zaidak neri ere. Mikro hau ez da gondo, Hau ez da serioa. Ja, baina hau ez da iazko, hau ez da serioa. Eta hautsa, nire iazko hautsaren berdinatzen zain da. Eta mikrofonak aldatuko bagen dituze? Bai, probatzen, bai. Listo, aitzalda, bai. Gildiko laiz. Venga, si. Beno, nire beste hautsa zesaten nuen bezala, Gabon, onak. Hau ez da serioa. Beno, serioa bada, baina hau ez da serioa da, hau. 1983ko azken informatiboa. Edo nahiago baduzue, lehena, 1983ko... Amalauko Elena. Elena? Hoxe, barkatu, 1983ko amalauko amatxo baitia, barkatuko diguzue aurten lehenengo aldizari gara lanean eta... Ordu berri honetan urte zaharreko pare bat uskeria aipatuko dugu. Hortzear urte zaharra nola betetzen duten jakiteko munduko eta estrangerialdeko bazterretara joko dugu. Ta horrez gain, ezin hobeto borobildutako musikazko eta ez musikazko saioak. Saioa baino beak, behintzat. Urteak kirolaren arloan eman duenaren balantzea. Eta balantza horrekatzeko striptizaren dantza. Orer eta Mondragoiko erretorak eta ikastolen federazioa protestatua. Guzti hau eta askoz ere gehiago, momentu hontan hasiko den saioan. Ume talde batekin hasiko gara. Txikia dira oraindik, baina behira zein handiak diren. Anything you can do, I can do better. I can do anything better than you. No, you can. Yes, I can. No, you can. Yes, I can. No, you can. Yes, I can. Yes, I can. Anything you can be, I can be greater. Sooner or later, I'm greater than you. No, you're not. Yes, I am. No, you're not. Yes, I am. No, you're not. Yes, I am. Yes, I am. I can shoot a partridge with a piece of cartridge. I can get a sparrow with a bow and arrow. We can do most anything. Can you bake a pie? No. Well, neither can I. Ona, oso ona. Gabon, urte berrion. Aposto egingo nuke mikrofono hau ez dagoela... Hori lehen ere esan den. Orain, konexio egitera guaz, hiritarrei 1983 urtean nola joan zaien galdetzeko. Balore berdene. Zer, nola joan zezkigu gauza bat? Ondo, 200 kilo gizen du. Ze asmo dituzu urte berrirako? Pixka bat altua, mesedez? Teknikaren aldetik arazoak ditugu eta ez zaigu soinurik heltzen. Axol ez badizu, goazen urrengo konexioarekin. Egun honi, zer, ezin hobeto gauza 1983an, ez da? Aialaxe da. Nire negozioa palonetako kostu irabazi parametroen egin ondoren, ondorio benetan baikorrak aitaratzen ditut bai. Nire tekinek 6,5 punto gorakada izan dute. Onura fiskala kontutan hartu gabe, noski. Besterik? Zera, asola lizuke zerbait ematea. Urtea zer moduz diozu, eta galdetzen ausartzen zara. Ez aldozu ikusten nola nagoen, miseri gorrian. 300 enpresa baino gehiago itzi behar izan ditut eta zu zer moduz galdetzen. Beira, nire bizi mailan murrizketak egin ditut iaia txiloen pareraino. Takit nola jo. Jurreta, konexioa itzultzen? Bai, konexioa itzultzen mesedez, bai? Entzun jauna, 1983ko urteaz, zein balantze egiten duan jakin nahi nuke? Ona eta txarra bada, ona eta txarra esan beharko, gero eta bezero gutxiago ditut eta lehen bai pekatuak lehen. Tamalgarria da gero, zeren aitorpenak aditzeko, inoiz baino hobeto prestatuak gaude, bai. Begira, bestela, zelako
aparagailu teknologikoak, ona hemen ordenagailu pertsonal bat, bekatuen kontuak eramateko, eta bekatuei buruz zalantzaren bat balego, ona hemen ba, fase derrau San Pedrorekin zuzenian aritzeko. San Pedro, bai? Urrengo batian, iurretara etorri aurretik josi ondo kremailera. Bai, baina ezin, nervioso egon eta ezin. Agindu dizuegun bezala, hau ez da serioan striptiz bat izango duzue. Sabino Arana, txapelak enduzuenetik ona, ezagutu den striptizik bikainena. Zuzenean goaz, XXB larru gelara. Eta gainera, hemen gorri dagoen bakarra, gure begieetako zuria da, estudiotara goaz lehen baile. Eskerrik asko. Ez horregatik, Orain, Miramonera goaz. Bertan ari da Gabon zaharreko gala tradizionala. Ta-ta-ta-txan! Eguzkia jona ilargia nagusi, zubezalakorik ez dut inor ikusi. Aingeru bat bera, ideak aitera, txukun eta itxuroza, oianean la rosa, rock and roll baten inguru guztiz airosa. Eun bat, kilo, zeure maiteak, lirain, hari, guztiz trebeak, eguzkia joan da ilargia nagusi, zu bezalakorik ez dut inor ikusi. Eun bat, kilo, ditu berak, eun bat, kilo, ditu berak. Bengo bukatzean natorkizu gara aurrez aurre esku zabal batez badiotzut ez naiz erabe itza ederretan bota izan du milaka igura honez edo zarre neure modura inoiz
merezi gabe benetako amodioa bitzi eder lore izan oizu usadioa zeru da infernua izan dire nire ardura baina betiko de neure modura irabazi edo galdu batzuentzat birri fartzu negarretan dut latzan du goilbedurik gorrotatu behin da berriz aitortzen du neure modura. Dindon, teledenda. Euskararen alde etxetik irten gabe. Lasaitu zazu kontzientzia hori, horrelakorik baldin baduzu behintzat. Akabo bidaia luzeak eta aparkatu ezinak. Pikutara agujetak. Bukatu dira honezkero, ezerosotasunak eta larrialdiak. Tresna simple honen bidez, zure etxeko egongelatik mugitu gabe, euskararen aldeko edozein ekitalditan har dezakezu parte. Ikus ditzagun adibide batzuk. Lehen posizioan, ibilaldia. Hirugarren posizioan, Nafarroa oinez. Bosgarren posizioan, korrika. 14.000 pesta besterik ez gehi bidalketa gastuak. Eta Samako eta Lepoko minik izan ez dezazun, ona hemen, bitxikeria bat. Jakinak dira, hainbeste diosala eta agurrek eragiten dituzten kalteak. Eska ezazu oraintxe bertan telefono honetara deituz. 900 edo berdina dena, 900 Euskararen alde, etxetik irten gabe. Teledenda. Now I don't need to make you cry. No, I just want you to slow down. Have you never been my love? Have you never tried to find the comfort from inside? Have you never been happy just to hear your song?
like you. Never have time to lay back. Kick your shoes and close your eyes. I was like you. Now, you're not hard to understand. You need someone to hold your hand. Have you never been mellow? Have you never tried to find the comfort from inside? Have you never been happy just to hear your song? Have you never let someone else be strong? Be strong. Transmisio eten beharrean gea, zuzenean baitugu Mosku. Baina ez aldegin, laster batean baitator publizitatea. Gabon, zuzenean Euskal Telebistarentzat Patxi Moskubata. Moskuko Gabon zarraren berri emateko. Eta zenbait... Altzairuzko teloia erori zenetik, Moskutarrek antzinako erlijio giroa berreskuratu dutela esan daiteke. Itzuli da beraz antzinako eguberri lasai eta familia artekoa. Zutondoko ipuinak, errusiar kantuak, errusiar dantzak, errusiar ensaladilla. Une honetan, 35 gradu dauzkagu. Vodkarenak alegia. Eta jende guztia erabat zoriontsua da. Moskutik zuzenean zuentzat Patxi Moskubata. Eskerrik asko, Patxi. Moskuba esan aldu? Ni bozko baitu ziat. Claro, noski. Logiko baden. Kubata bozkaz egitea moskortarrek. Moskutarrek. Hoixe ba, musikarrek, ze orain Montreal aldera guaz. Hau, Quebec aldean egiten baita urtero abuztu aldean.
aldiz jarri dut labadora. Eta, kerizen pikotaren zikinkeria kendu ezinik nabil. Ez dakit zer egin beharko dudan. Zenarra ez da nitaz fidatzen. Galdua naiz. Egun hon, Andrea. Arazorik alduzu zure detergentea dela eta Mr. Garbi duzu konponbidea. Ikusazu hau. Bai. Mr. Garbiren indar garbitzailea frogatuko dugu. Zoragarria. Eta bai garbi usaia. Zikenkeriaren arrastorik ere ez du. Bai, eta zure paketea eraman behar dudala esango banizu zer? Ze paket eta ze paket ondo. Etxe honek behar zaitu.
X larrugelatik paso eskatzen digute. Striptiza aurrera bai doa. Eta guk ere egingo bagendu, Eta zergatik ez? Baina gure artean, horkoak ikusi dezatela bestea. Orduan, aurrera X larrugela. Goriago egiten nahi omen da hango zela. Alaxe da bai, astiro baina etenik gabe, jantzia kenduz doa artista. Gero eta gorriago. Eta ikuslegoa, gero eta goriago. Hemen giroa zutan dago, hau beroa. Itzuliko, aurrera joretan. Zerbait gertatuko dela uste den? Ziur baiet. Denbora guztien nahi ditu gauza gertatzen eta ikusentzuleak minez zeudek. Hain goiz eta minez. Hoixe baiet. Ikus minez eta jaki minez. Gure ikuslea jakin nahi dutena den, 83 urte xar hortan ze gertatu den. Nola joan zaie bizitza famosoi? Eta nor ezkondu da? Eta beste ezkondu? 1983ko urtean benetan ze gertatu den jakiteko, ona hemen urtele berri ona. Euskal Telebistaren albistegi, Euskal Telebistatuena. Goazen ba, urteak eman duenaren laburpenarekin. 83a Samina zitzen. Benetan ilun. Gorriak ikusi zituen Euskal Herriko politikarik batek edo bestek. Hoietariko batzuk, diputazio eta udaletxeak utzi eta minetara bai. Ikatz mehategietara jaitsi ziren. Gaur goizean ekin diote Pikatxoilari moduan lan egiteari, Josu Ortuondo Bilboko alkateak, Pradera Bizkaiko diputatu nagusi jaunak eta Garraio kontseilaria den Josu Bergarak. Lehen laneguneko agendan izan duten zeregina ezagutzea izan da. Hau da, kaskoak probatu, lanabesak ikuskatu eta galerietan barrena pasiatu. Bi hasiko omen dira bizkarrean benetan min hartzen. Minez eta saminez hasi zen urtea. Ezin ba hobeto jarraitu. Otsailaren 31an, Iñaki Perurena harri jasotzaile ezagunak egundoko ezusteko eman zigun. Sumindu gabe, suabe, 310 kiloko harriarekin entrenatzen ari zelarik, larri sentitu zen bapatean. Bai, zori gaiztoa. Koliko nefritikoren mina bai ote ziren ba? Une samingarri haietan, gure kamarak Iñakiren alboan izan zen. Hementxe haude. Oso horra izan da. 14 orduz, minetan eta indarka. Nik indarra egiten nuen da harria geldi. Atzenean lortu dut, botatzea. Baina oso horra izan da. Jasoarririk txarrena baino horragoa. Ikusi aldezue. Begira. Iñaki Perureranen mina etzen alperrikakoa gertatu ordea. Beraren harria, harri jasotzailearen giltxurrunetako benetako euskal harria, kalitate zinobeko euskal lehen gaia, 0 akasdun horixe berori, hautatu dute arte garaikidearen museoa izango den Guggenheim horretako lehen harria izan dadin, Bilboiek. Kultur albisteak orain. 1983ko urtea ez da antzua izanez. Gertakizunen aldetik bederen. Korte Zubin egin dena alegia gizonezkoen pix isurketa lehenengo txapelketa izan da. Antolatzaileak Marko Jaunak Guinnesserako marka berri bat lortu zuen. Oin arte errekorra lekoie Argentinako Buenos Airesko bomberuak 12 metro eta erdi luzeran. Eta ni sigur nau, gaur hau errekorra Korte Zubin zapalduta gelituko dela. Hasi txapelketa. Lehenengoa. 90 zentimetro. A 6 metro, 20 zentimetro.
Eta urteak eman duen garrantzitsuenaren balantzearekin jarraituz, iazko udazkena izan da. Dudarik gabe mende honetan gogoratzen diren perritxiko aldi oparoenetariko bat. Zorionekoak dira gure baso mendietako perretxiko zale guztiak. Ezetasun oparo eta temperatura egokien eraginez, ugari baina ugariago izan dira mikologi mota guztietakoak. Hilberri den urtean, usta ederrak egin dira gibel urdin, galanperna eta abarretan. Izurrite hitza ere erabili izan da, hainbestekoa izan da perretxiko ugaritasuna. Etxe askotan, esaterako, ez da beharrezkoa izan ez da basora aurreratzea ere perretxikoak aurkitu ahal izateko. Eta jateko ezari garelarik urrengo hau. Ondo dakizuenez, gabonetako aldi hontan prezioek zerurantz egiten dute. Hala eta guztiz ere, angulak, aurreko beste urtetan 30.000 pesetetan saldu izan diren gutiziak, 1.000 pesetetan eman dira. Angulako txauak, inok ez du nahi angulak, Hala, gazte, venga, zenbat. Bueno, fresku, dazte. Bizi-biziak, batu. Amua jatrapatak gutizonek. Zelako afari egingo duzu, hemen, 2.000 pesetan. Bueno, honegin, Agur, guapo. Aberatsak aberats eta aberatsa ez bazara. Eguneroko pertsona arrunta bazera gugeu bezalako txia. Eta diferentziak diferentzia. Dendan dien benetako gangak eskaintzen dizkizute aukeran egun hauetan. Bat besterik ez daran bazu? Aste honetan, umea ere gure eskaintza berezian sarturi dago. Baten prezioan, 2. Hala, eutsi bestea. Ederki, baten prezio gaitik, 2 daramaten zera. Holan, askoz ekonomikoagoa da. Ai, maite izkinategu berriak. Erregeak, olentzero, opariak, Sanferminak. Txokolatezko turroia, Ai. kalean epa egin eta sorte honapadian jendea. Ai. Akredorea. Ai, egun guztia gabon eguna balira. Baina aitzul gaitezen arira. Bihotzak bakaila beratua baino biuinagoa jartzen dira egun hauetan. Gertaera ikusgarrien testigu izateko ona hemen irudi hauek. Iragan 28an, inusenten egunean alegia, Bilbo eta Donostiako alkateek hiribien arteko adizfidetasun protokoloa sinatu zuten. Agur betirako txisteak, ondorio bezala ona hemen sinaturiko bandoa. Alkate jaunaren aginduz. Alkate jaunaren aginduz. Gaurko egunetik aurrera. Debekaturik dago, 10.000 pesetako izunaren mehatxupean. Bilbotarren txistiak kondatzea. Gipuzkoar direlako txisteak kontatzea. Zigortua izango da ondoko hau kondatzea, alegia. Sartu da bilbotar bat liburu denda batean eta galdetu du. Badekok Bilboko mapamundirik, Zigortua izango da urrengoa konta dezakeena, alegia. Bilbotar batek diotzo tipo bateri. Badakik ikutzen azken txistea eta tipoak erantzuten dio. Kontuz, ni Donostikoan hau. Lasa, itxo, orduen esplikatuko guat. Hiriekin jarraituz eta gure albiztekin bukatuz, berri esperantzagarri bat. Gasteizko udalak hiritarren bizi maila hobetzeko bidean, udal zerbitzu berri bat kaleratu du. Autopixa. Udal pixain taldearen arduradunak dionez, larrialdietarako ezin hobea, erabilgarria, osasuntsua eta segurua. Agur betirako dirudinez, usai txar eta kirats guztia. Orain bai, musika berri bitxi batekin uzten dizuegu. Entzun dezagun bai, munduan estreiniko egiten den popurria bertan naztuz, Handel, Juan Carlos Irizar, Beethoven, Bach, Los Txunguitos... Eta literatur zatiek, Nola Ala, Cervantes, Etxepare, Marcial Lafuente, Estefania, Sofokles, Xavier Gereño, Shakespeare,
Shakespeare. Belarrietan lastan, bihotzean laban, Miramon zuen antenan. Txikiak izan arren, naiz eta gutxi izan, kirol munduarentzat, ez dugu parerik. Txikiak izan arren, naiz eta gutxi izan, kirol munduarentzat, ez dugu parerik. Bagirulau, bosei zazpi, Euskaldunok irabazi, aurrera, txapeldun, oe, txapeldun, oe. Iribar es cojonudo, como Iribar no hay ninguno. Iribar es cojonudo, como Iribar no hay ninguno. Submarino, onde Submarino, onde solo para bailar la vez. Ya somos tres, solo falta el Betty, maitea, donos días. Alirón, el Atleti campeón. Pom, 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 pom. Pom, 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 Chibón. Jakindakigu ikusle askok, striptizaren martxarekin arduratua zaretela, ez da? Eso. Ara, gaiztok, konexio berri bat nahiko zenukete, bai. Ordua aurrea bai dikoa. Oazen ba, aragi freskun bila. Striptizaren testigu gaude. XX larrugelatik, zuzenean bai, baina bizian ez. Zeren hemen biziri baino hili baitago giroa. Aragiak hasiko kela bihurtu zaigu. Datuak dira hauek. Ospolinak erantzi ditu, arropa bi, 3 gona, faja bi, 3 titietako eta ezkonteraztuna. Ara, begi kliskada batean kulero gabe geratu da. Giroa gori dago. Hemen arnaza ez dago hartzerik. Tentsioa 125-tik 220-ra ingo da. Hau, ez dago kontatzerik. Berriz arte.
Batzuek pekatu egiten duten bitartean, bestek guk guztiongatik errezatu behar. Erromako gure korrespontsalarekin konexio egingo dugu. Iresainduko urte bukaera lasai eta baketxo hontan zein berri dugun jakiteko. Munduko zenbait lekutan fedegabeak eta pekatariak beren Sodoma eta Gomorratan nardaskatzen ari diren bitartean, hemen Erroman afari xume bat ospatzen ari dira. Eta matxaleak janez emango diote bukaera, zeremonia apal eta humilioni. Erromatik zuzenean, gurutz Erromo. Kirol albisteetara goaz. Poz handiak ekarri dizkigu urte zaharrak. Txirrindularintzak gehien bat. Datorren urtera begira, talde bakoitzak bere iraultza prestatzen du. Pello Ruiz Kabestanik, esaterako, Euskadiko txirrindulari ekipoak erabiliko duen bizikleta aurkeztuko du. Taiukera aerodinamikoaz Nestor Bazterretxeak egina. Beno, ikusten denez, bertokoa da modeloa. Eta konfiantza dut. Hemendik aurrera, euskal txirrindulari guztiak ez dutela beste bizikletarik erabiliko. Zuragin naize baten sartua, tximista bezala ibiltzeko. Euskal futbol taldeen urtea ere ez tamakala izan. Denboraldi aurrera doa eta zaletuak gol egarriz dira. Arazotxoren bat edo beste ordea beti izaten da. Hau ez da serioa, baina zelai eta aldageletara eraman ditugu kamarak. Ona jaso duguna. Osasunak, naiz eta entrenatzaile berria izan, disiplina eta morala goi mantenduz, postu hon bat lortzeko moduan izango dela uste du. Ona hemen entrenamentu bat. Anoetako estadion berrian egin diren inbertsioak direla eta finantzarazoren bat edo beste du errealak. Zuzendaritzak egoera aztertu eta erabakia ere hartu egin du. Donostiar edo txuri urdin sentitzen diren guztien laguntza eskatu du eskua zabaldezaten. Neri olentero izatea proposatu zidatenean klubarentzat interesantea zela ikusi nuen, eta orduan hementxe gaude, dirua biltzen. Atletikek bestalde, nabarmen hobetu ditu bere emaitzak. Entrenatzaile berria jokalariei aginduak ulertarazteko gai izan denez geroztik alegia. Aurreko denboraldian haze burua usteak ordea. Entrenatzailea aleman utxez mintzatu eta auto itzultzailearen lan eskergarria izan batzuen ere, nola zuzen ulertarazi jokalarie. Den Juden går mit dem Juden tauschen, sagt dem Schiedsrichter das mal, ne? Schau mal, ne? In Position, ne?
Urte zaharreko kirol arrakastarekin jarraituz, marka berriak hausteko bere burua prestatzen diardu Maite Zúñigak. Alaxe da, bai, eta bereziki berarentz lantegian hau da, ertzantzaren errekor zailean, Maiteri erbia delako ariketaren variante berria prestatu diote. Neguko kirol berria jaio da. Oraindik ez da olimpikoa, baina egon, ze ez da sekula olimpikoa izango. Eskikiroka dugu hain zuzen. Latera! Eta kirola talarekin bukatzeko, hona hemen historioan lehen aldiz boxeo borrokaldi bat. 3 boxeolarirentzat epailerik gabe. Baina hori ez da ezer Miramonen gau honetan bildutako izarrak kontutan hartu. Itzeleko konstelazioa bai, zuek merezi duzuen neurrikoa. Ba besterik gabe aurrera, Miramon. She almost lost her mind. I know she says she knows you're not the hard kind. She said to
follow a guy to her because she loves you, and you know that can't be bad. Yes, she loves you, and you know you should be glad. She loves you, yeah, yeah, yeah. She loves you, yeah, yeah, yeah. With a love like that, you know you should be glad. With a love like that, you know you should be glad. With a love like that, you know you should be glad. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Din don, teledenda. Azken oiua, mikro-uin kontuetan, uin berriena, mikro-inkubagailua. Dirutza ederra aurresteko aukera duzu orain. Zuk arrautzak erosi eta etxean berotuz, txitoak egin, azte ganga. Eta arazori gabe gainera, ze pentsatuko duzu. Zer egingo ote dut nik sukaldea txitoz beteta ikusterakoan? Ez dio ez ajolarik, gure mikroinkubagailuak prozedura honen bidez eginten baitu lan. Zuk arrautza egosiak sartu eta mikroinkubagailuak oilaskoak ondo erreta emango dizkizu. Gutxiren truke, 3.456.000 pesta besterik ez, etxean zure oilaskoak, ondo erretako oilaskoak janez, egundoko betekadak egingo dituzu. Deitu zazu telefono honetara, 903 00 bat 0000. Arrautzen truke, oilaskoak hobe. Teledenda. ¿Quién le escribía versos de dime quién era? ¿Quién le mandaba flores por primavera? Y en cada 9 de noviembre, como siempre sin tarjeta, se mandaba un ramito de violetas. Cada tarde al volver su esposo, cansado del trabajo, la mira de reojo. No dice nada porque lo sabe todo. Él sabe que es feliz así de cualquier modo, porque él es quien le escribe versos. Él es su amante, su amor secreto. Y ella que no sabe nada, mira a su marido y luego calla. ¿Quién le escribía versos? Dime quién era. ¿Quién le mandaba flores por primavera? Y en cada 9 de noviembre, como siempre sin tarjeta, le mandaba un ramito de violeta. Voz de la guitarra mía, al despertar la mañana, quiere cantar su alegría a mi tierra mexicana. Yo le canto a tus volcanes, a tus praderas y flores,
que son como talismanes del amor de mis amores. México lindo y querido, si muero lejos de ti, que digan que estoy dormido y que me traigan aquí, que digan que estoy dormido y que me traigan aquí. México lindo y querido, si muero lejos de ti. En la sierra, al pie de los maquitales, y que me cubra esta tierra, que es cuna de hombres cabales. Voz de la guitarra mía, al despertar la mañana, quiere cantar su alegría a mi tierra mexicana. Eskerrik asko, Miramon. Nola ote doa Gabon zarra Hego Afrikan, ibaldak? Ba, hankaz gora. Ibai, hankaz gora. Ikusentzuleok, eta orain zuzenean zuentzat, Johannesburgo, Hego Afrika. Gabon eta zorionak. Johannesburgotik, munduko beste muturretik, zuzenean Euskal Telebistarentzat. Egia, bai buruz bera daudela. Esaten inan ba beste hemisferioan zirela, baina ez zegon problemari. Telebistari buelta eman eta kitxo. Hego Afrikara ere, heldu da Gabon zarra, beste donon bezain, gau eta zar. Apartheid delakoaren desagerpenak ekarri dituen aldaketen artean, harrigarria egiten da beltzak eta txuriak mailan elkarrekin afaltzen ikustea. Historian lehen aldiz. Noiz arte iraungo ote du harmoniak? Galdera bera egiten dute hemengo komentarista politiko guztiek, tontoenak ere. Egia esan, baita nik neukere. Johannesburgotik agur bero bat bidaltzen dizue, Johannesburg. Hori dun beltza. Edo marroia. Hori beidela gorri jartzeko modukoa. Arrapala dankoaz, XXB larrukelara, angiroa bero baitao. Sineste zina, jaun Andreok, sineste zina, lapikoa lehertzear dago. Une honetan txe, erantzi du azken titietako. Eta ara, hementxen dugun lehen gorputzalde biluzia, titiak. Bekoak entzekotan da, dudatxo bat eta... Publikoa goraka ari da. Lagunak txaloka ari dira, bere jainkosari, honeko beto egin nahi du eta alas egingo duelakoan gaude. Keinutxo bat eta azken bidaia! Gehiizko tentsioa dela medio, zirkuituek utxe egin dute eta barkaitzatzu eragozpenak. Tira ba, aurtengoz agur esateko urtea iritsi da. Adio esan behar, eta nola ez, kanta baten bidez esan beharko. Bai, baina guk ere kantatu beharko dugu ba. Bai, oixe. Apustu ingo nuke mikroa bestagoela ondo. Bai, kantatzeko ere nire hau zer gauza ikusten. Aizu, eta mikroak aldatuko bagenitu? Bai. Bai, ez da, goazen bagurrarekin.
gure azkeneko kanta. Hemen izan garenok opa dizuegu, urte berri eder bat, makina bat diru. Bate on bat agian bazaigu aspertu, dohainik izan data behintzatez kejatu. Hemen izan garenok opa dizuegu, urte berri eder bat, makina bat diru. Zoriontsua argi datorrela, inork argi ez badu sinetsi dezala. Atxagak lotuko du premio Nobela, Euskal selekzioak munduko txapela. Urte zoriontsua argi datorrela, inork argi ez badu sinetsi dezala.